Ostira leiuntzean jaso zuen Tolosako udaberri dantza taldeak Hondarribia berdintasunaren hiria saria Hondarribiako kulturretxeko areto nagusian. Hondarribiako Jaizkibel konpainiak lehenengoz Hondarribia berdintasunaren hiria saria antolatu du eta ondorengoan datza. Gizon eta emakumeen arteko berdintasunaren alde lan egin eta egiten duten pertsona eta erakundeak saritzea. Udaberriko hainbat taldekide bertaratu ziren Hondarribiara saria jasotzera eta baita Tolosako udaleko kultura zinegotzia den Nuria Carbonell. Saritutako hiru taldeek Jaizkibel konpainiaren zapi bana jaso zuten. Guk gure herriko San Juan jaietan dantza egin nahi genuen, Bordon dantza, emakume zein gizon zein emakume. Eta egia esan, ia normaltasun oso bizi izan dugu prozesua, urtek egokortuko dutelakoan. Itxaropen bakarra dugu horregatik. Guretzat eta beste talde askorentzat prozesu bat izan dena, ba, gure ondorengoentzat prozesu izatera ere ez iristea. Festetako parte hartza herritarrena izatea sexuena izan beharrean. Epaile lanetan, Garbine Biurrun epailea, Maialen Lujanbio bertsolaria, Niebe Saltza, Txingudi Saskibaloi elkartaren presidente ohia eta Hondarribiako urrezko domina jaso zuena, Paul Rios, bakearen eta giza eskubideen aldeko aktivista, eta Xabier Lapitz, kazetari aritu ziren. Hondarribia berdintasunaren hiria saria emakumeen parte hartzea festetan tradizio aldatu gabe, gatazka handirik gabe eta erakundeen laguntzaz albideratu duen ekintza baikorrentzat dela erabaki zuten. Ideia horren lekuko Tolosako udaberri dantza taldea, Donostiako Kresala elkartea eta Zumarragako Irrintzi dantza taldea izan direlako saritu dituzte. Guzti hau hiri eta esparru ezberdinetan ekitaldien funts aldatu gabe emakumeen parte hartzea lortu duten taldeak baitira.